Ongi etorri Euskal Herria kabalaren 3. saiora. Bueno, aurreko saiotan ikusiko zuten zertaz zendan gure proiektua du gaia, eta gai hontan, 3. saioa, hitz egingo dugu topikoen inguruan, eta zehazki Euskal Herrian dazkagun topikoen inguruan. Asko direla, eta ireki behar da meloi hori nik uste dut. Eta horretarako ekarri ditugu bi gonbidatu. Unai eta Nebukai, azkitxalo bero bat, denok! Zego gonbidatu aparta gauzkagun. Bueno, ongi etorri gure platora. Eskerrik asko. Mami esker. Bueno, lehenengo da eskatuko dizuet, izenbura aurkezteko, ez dakit, nork hasi nahi du. Hasiko naiz nila pentseko gainetik. Zer modu zaude, nor zera, kontatu apur bat? Ni naiz Ainoa, Nebukai sare sozialetan eta duela urte batzuk hasi nintzen zuzenekoak iten Twitchen, eta pixkat hortikan jo naiz tiraka, eta zuzenekoak ite ditut, gauza batzuk aurkezten ditut, pixkat mundu hortan nabil, bideojoko eta Twitchen munduan. Streamerra, edo hori dela hitz modernoa, baina, bale. Eta bestera zer moduz, horretz aparte, ondo? Bizitzakin nahiko gaizki egia esan. Nahiko gaizki? Bai. Depresio batean nago, eta pero bueno. Bueno, animo pilo bat orduan. Eskerrik asko. Animo. Bueno, eta lehenpeseko burrengo gonbidatura. Unai, zer moduz? Ongi. Zertan zabiltza? Norzea? Ikaslea. Ja, soziologiako 2. maila bukatzen, así que pozik. Eta, auritzekoa, Nafarroako Pirineotako herri txiki batekoa. Eta, denbora librean, besta asko egitea gustatzen zait. Eta gero bestalde batetik, ere aitarekin, aitak hazienda du, baserri bat, eta, hor nabil lanean ere berarekin. Orduan baserritarra zara? Konsideratzen zara? Erdizka. Erdi ikaslea, erdi baserritarra. Ez naiz bizi baserritik, baina... Hibridoa, erdi magel, hola, bai. Zueri baserrian baserria saioan parte hartu dezu, hain, no? Bai. Bueno, hau interesgarri zango da, aurrera goi jaztan ebrezko galdetan. En un kapitulo jatea, bino bai. Bueno, eitzu zaigu, Unai ibiliela porot parrandan, aste burontan, eta apura gaizki pasa duela, egia da? Bai, gaizki, parrandan oso ongi. Igandean gaizki, eta astelenean ariokerrago. Ostras, bieguneko resaka, Bai. Ja, enkadenatzen. Ja, bai. Baldan gora, hasi menatzea, bai. Bizitza zaila egiten da, zaharra gozeanean ja okertzen dituzte resaka. Lana, ikasketak, prekarietatea, dena kumulo bat. Kezka gehiagi. Hortik ezin atera. Bai, zure animo orduan hortik ateratzen, baina 2. mailako ikaslea zara, urrengo urtean animo, zatik, agian lanbideren kolan egon gozea, ez dakit, zan daiteke. Bueno, espero ezagun ez ez. Eta, bakizue, gure tradizio dela, ekartzea saiora, zerbait. Zotzat berezia gairekin lotura ukana, kaso honetan gonbidatu batek ekarri du, Nebukaiek, orduan, zer ekarri duzu? Azaldu iguzu, eta zergatik ekarri duzu? Nik ekarriet sudadera bat, justo sudadera super oversize bat, dela lehen erabiltzen una zuzenekoak iteko. Nik baita aurre iritzi asko izan ditut eta baditut, eta zuzenekoak iten hasi nintzenean, Twitchen, beti jantzten nun o pijamakin, o sudaderakin, olako gauza super oversizeekin, nik banekan baita aurre iritzi bat, streamatzen zuten nesken inguruan, zela, makillatua baldin zinen arropa ajustatuakin, como que igual etzinen digno de. Noski, gizonen munduan, zentzu batean, gizona, apruat, estilo nerdori, edo... Orduan, basaiatzen nintzen pixkat baita nire lana balioan jartzeko, sudaderakin edo pijamakin edo gauza super oversizeekin streamatzen, zehola, pentsatzen nun, noizbait nire lana norbaitek baloratzen balin bazun, izango zela nire lanagatik eta ez nire figuragatik. Bai. Eta orduan ekarriet sudadera, dela justo Slipknoten sudadera bat, talde baten sudadera bat, nahiko itxusia. Orduan baina badauka nahiko garrantzi orduan pertsonala, eta baita ere balioa jarri izakezu emakumere izateak zelako genero rola bete behar dezun zentzu batean, ez da? Osas, jarriko dugu, hori da, doblatuta utzi, oso ondo, horrek ego Slipknot zer da, ez naiz oso, ez nago oso jarri hortan. Da, nu metal estiloko talde bat, musika talde bat. Eta gustatzen zaitu taldea? Bai. Bale. Bueno, eskerrik asko hori jartzagatik. Gustatzen zaitu daka, eolako historia pertsonal bat, eta gainera ere,
aurrekotan hitz egin genuen horri buruz, baina azken ere jartzen du mai gainean, edazkagun aurreritziak esateatik neskak eta gana, ez ala gizon, hetero, cis bat egiten stream bat eta imarrezula bete paper bat. Eta horren arira ere galetu nahi galdera bat, dela, zergatik uste duzu ekarri zaituztegula saio honetara? Trampa. Nik egia esan, mundu hori streamenarena eta berak kontatu duen pixka bat guzti horren inguruan ezakite zer. Eta nik uste dut dela pixka bat, baderako herri honetan agian beti pentsatu dugula baserri mundua edo pixka bat landeremua dagoela isolatua eta ez duela harremanik agian hiri edo eremu urbanoetan gertatzen diren gauza horiekin eta agian sare sozialekin, Twitch aipatu duzu eta horrelakoekin. Eta gero beste alde batetik nik uste dut ere hirietan bizi den jendeak azken hamarkadetan eta orain geroz eta gehiago, geroz eta harreman gutxiago duelako landaremuarekin eta hor ematen den guztiarekin. Batez ere agian lehen sektorearekin, baserri munduarekin, nekazaritza eta betxantzarekin. Zerbitzuekin eta hola azkenak egin. Eta nik uste dut dela, ekarri gaituzuela, gerarako aski diferenteak, baina aldi berean nik uste dut diferentzia horiek ere geroz eta lausoagoak direla, eta azkenan bai mundu urbanoak eta landaremuak edaten dutela batak bestetik, eta nik uste dut hori ere balorean jarri behar dugula. Bale, hori azu editzia orduan, oso ondo. Bai, egia da azkenean askotan hitz egiten den gai bat dela, ez? Galtzen dugula konexio hori mundu ruralakin. Hala nik uste Euskal Herrian bestokiatzen hobekio mantentzen dela, nik ikuste du barako bestokiatutan ekstremoago ja dauela guztiz banduta. Baina, bai, entzgarria, baina karat interesatazuk zer uste duz, zatik uste duzu ekarri zaituguna honea? Nik uste azkenean nahiko itxuraz behintzatez, nahiko kontrakoak edo gehala, badao, aurre iritzik asakokin, bere baserrian, bere landaren murtan, eta ni nao irian, ordenagailu batian, ez sare sozialetan, orduan geha, pixka telinil jan, ez dela, ez? Baina, aliberan apurtzailak, eta ez zuzarelako streamerra, baina emakumea zara, emakume euskalduna, eta hori apurtzen du landaren dumuko idurrekin, eta zu ere, etzea mutil hetero bat baserritarra. Ez. Horrek ere apurtzen du, eta zute, bat abesta kontra jarri, baina zuek ere apurtzailak zarete zentzu batean, ezta? Bai, nik uste dut baiet, eta gainera uste dut balorean jarri behar dela, eta azken hamarkadetan asko estereotizatu da pixka bat landaremua eta baserri mundua, eta baserritar batez ari garenean beti daukagu buruan gizon, cis, hetero, txuria, indartsua, bizitzari aurre egiteko gai izanen dena, emakumea etxean lanean eta horren sostengoarekin lanean arituko dena, eta nik uste dut hori gezurrutza hutsa dela, eta nik bizi dudala agian baserri munduan ikusten dut ere nola emakumeek baserrian lan egiten duten, ni marika naiz eta baserrian lan egiten dut eta ez daukat arazorik, eta nik uste dut estereotipo horietan erortzen garela, baina errealitatea kontrakoa dela. Noski, ezin da, azkenean estereotipoak dira, errealitatea beti bestelakoa da. Baina, ez badakit, non zegoen agroqueer kontzeptua sortu da, ez? Agroqueer, zatea marika rural, agroqueer, nik hori entzun dut, eta ez Galizian badakit dagoela jaialdi bat, agroqueer, dela baserritar LGTB jendea joten dela Galiziara, jaialditara. Ezakit, baina nik uste dut Euskal Herrian agroqueer bat. Berde bola. Bai, ez da? Que fantasia. Ez da, ezke ikono agroqueer, nahi? Bai. Bakizu. Antolatuko dugu. Antolatuko dugu, ni nago. Pendiente gehatzen da, hori da. Ni baita. Eta, esan nahizun irudi hori ere baserra zan da, nik etortzait burura eta grazioso aztik zu baserren egontzea segonea atorkit burura. Eta bastangoa da gainera. Da irudi hori bastango baserritar sendoa, hola. Hombre, eski azkenean egia da, ez? Ni pentsatzen dut egia dela estereotipo baten atzian COC egon daitekela. Bino, azkenean dela COC, eske ni baita espresatzeko kristona ditut, dela COC datorrela edo gure konstrukto ideologikotatik ez, edo guk euki ditugun esperientzia edo bibentziatatik, bino geho gure esku dago azkenean horrekin zein. Osea, klaro do, estereotipoak ez diela 100% betetzen, ni muchísimo menos. Eta hoi ez, azkenean... Noski, azkenean estereotipoak zazerrengatik
eta eguneko egun betetzea, eske ezinezkoa, baina eguneko egun betetzea edo zer gauza. Claro. Gizakiak gara, ez gara eguneko egun makina bat, ez da? Bai. Bai, baina, eta zuk uste zure, ez zure kasuan, bezatea emakume bat streamerra euskera, zuk hor erronka bat bezala izan da zuretzako hori, esan dezule, no, jertxori jantzen zen dula, irudia maskulinizatzeko apur bat. Zuk azken finean zure tokia egin dezu topikoen aurka, edo... Ez que nik uste, justo euskeraz, niretzat ez da izan... Vale. Zea bat, euskerako komunitatean ikuste asko ze konstienteagoa dela gauza guzti hauen inguruan, ez? Gutxinez interneten munduan bai. Gehiago zen emakume izategatik bai. Nik uste izan zela gehiago, nire barne gatazka bat. Bai. Klaro dago Twitcheko ikusle gehienak diela gizon hetero txuriak, ez? Eta horrek pila bat kondizionatzen dizula, bino nik uste gehiago izan zela nire barne gatazka bat debitu. Berdin zait, makillatu atea, kurbekin atea edo, ez? Ez du importa. Berdin du, eta norbait etortzen bali bada eta horrengatikan nire lana gutxitxiko badu, bitu. Zea izan hemen, zea izan ere zuzeneko. Bai, esan nahet, da nazkagarri, matxistan nazkagarri bat, probablemente, esan nahet, abezu makillatu eta jondi bienisima eta horrek ez duzen nahi, esanik oker edo etxarro, esan nahet, ezakazen zurik horrek. Bai, ez dio kentzen balorea zure lana. Ez dio kentzen da, zure lana da, ez dio balora jarriko jutea, ez dakit, makillauta, edo jutea jantzita ultra tomboi, ezakazen zurik. Eta adibidez, orain sartuko ez polemikain ja. Entzun dut, Unairi zaiola saio asko gustatzen, eta zu baserrian egon zea. Bueno, a ber, ze uste zue? Baserria. Ni aurtengo edizioa ez dut jarraitzen. Pastuen urtekoa bai, eta nik uste dut horrelako saio batek egiten duena da pixka bat estereotipo horiek areagotu. Osea, baserrian parte hartzen zuen jende gehienak, baserritarrak, adibidez, gizonezkoak, siagone bat, adibidez, indartsua, supermaskulinoa, torrerakoak, hirietatik zetozenak, pues bueno, eske baserria, pixka bat ezain indartsua, pixka bat tikismikisagoak, beldurtiagoak, eta orduan nik uste dut horrelako saioek eragiten dutena da baserria eta hiri munduaren arteko desberdintasun horiek areagotu eta distantzia horretan beste pauso bat eman. Eta nik uste dut azkenean sistemak bere horretan hori nahi duela hiriaren arteko eta landa eremuaren arteko bereizketa horretan sakontzea, hirietan bizi direnak ez kuestionatzea ze kontsumitzen dugun, nola ekoizten den kontsumitzen dugun hori, nori erosten diogun jaten ditugun produktuak, eta horrek retroalimentatzen du, eta nik uste dut baserria horrek, baserria nik uste dut hori islatzen duela. Bale, nik uste dut ere Euskal Herrian dakagula arazo bat danarekin, gutxituta gauden zentzu guztietan dana arazotsua, baina adibidez, nik erentzun kontrako argudioa, badago jendeak diona agian baserrak ere estereotipoak hautsi izakela, agertu dielako basertar mota ezberdinak edo kaletarrak ere esaten bira, ez dugu hain urrun egon behar, ez dakit, nik hori entzun dut denetarik, zuka ez? Orain, venga, nebuka hitz egin. Ni ados nago beak esaten duen gehienakin, ez? Bai iruditzen dit, ematen dula irudi bat igual ez dena reala eta bai separatzen ditula, baina baita pentsatzen baditula puntu batzuk nun bai ikusten dien antzekotasun horiek, ez? Edo beti baserritarrak ze hotzak, ze euskaldunak dien, eta ze hotzak, eta gero adibidez lehenengo edizioan ikusi zien baserritar asko negarrez, unkituenak, afektatuenak, ez? Emozionalki hola, eta gero baita, beste aldetikan baita kaletar asko, kriston gogoekin zeudela, eta guzti horrekin hautsi nahi zutela, baina egia da baita, hartu zien perfil gehienak batez ere kaletarrak ziela, adibidez nigan neon probablemente gamer bat nazelako, ez? Noski. Gero genitun beste figura asko, ziela edo jende pijoagoa, edo ez, supertikismikisa zuzentzen moduan. Orduan bai daudela gauza batzuk, azkenen reality bat delako. Noski. Eta horrek saltzen duelako. ETB-ko hori bilatzen du. A ber, nik uste dut ere, nik ikusi nuen eta farrasko egin dituen, eta kritikatzen dut baserria, baina jake ETB-ek programa bat euskaraz egiten duen, jarraitza egiten naiz eta oso txarra izan,
Behintzat roleti bat egitea, ez dela euskatzen ez dakago ezer, zoritxarrez. Naiz, euskarak ere behar ditu produktu txarrak. Bai. Nik esan berrez, nagoela oso bizatutan. Bakit programa txarra da, baina nila enkantatuta nago. Nei la isa de las tentacionesekin berdina gertatzen zait. Horregatik, baita ere ustez behar dugula horako kaka kontsumitu ez da. Baina, ETB-k ere sortzen du denean, obviamente ETB-k sortzen du beti interes batzukin, eta egia da, baserriaren interes horiekin dagoela. Nikoen galdera atingo dut. Ez dakit, entzukuna ez una erantzun edo ez, guztioko dela oso kurioso horrekin. Egia da Gontzal nazkagarri bat zala ebeztarra lan ere bai. Nor, barkatu? Zipaioa. Aurreko egezioko... Wow, galdera... Ez una erantzun, nik dakat kristolako kuriosidadea, ze adibidez, zipaioen topiko, topikoa eta iritzia askotan da nazkagarri hutsak direla. Bai. Eske gaina justo oso lotua da, justo ez, euskaldun mundunekin oso lotua daun topikoa da. A ber, egia esan, ni pertsonalki, enun tratu txarra ez dakit, ondo eraman nintzen berekin. Egia da ni nahiko, ni kontsideratzen nahiko antisoziala izan nintzela programan zehar, eta bai gero, eta igual beha baita hola jarrera pixkatoi eukizunez, eta ez dakit, nik enun inolako arazoik euki berekin, eta eukinun tratu guztia super amigablea eta super ona izan zen. Egia da geho, nahiko txokanta irutu zitza dela, adibidez galara eramantzun sudadera, eta irutu zean pixkat zanula, ez dakatarazoik, bino idealak horren ezberdinak izatea, azkenan planteatzea dizu ez, ze puntutaino eraman naiteke pertsona honekin, edo itzegin dezaket pertsona honekin. Bino pertsonalki, berekin ni ondo eraman nintzen. Bale, eskerrik asko. Ni negan kristolako gogori jakiteko egia esan. Niri kriston nazka ematen dit. Nire bai, esan berrakat. Niri kriston nazka eman zian, eta esan berrak, zuri beta, zipaio jarrea zeukalako. Eta gen nire bada ez tipot, izan daiteke, baina, bueno... Hombre, bada, ez? Bada. Hoi nik uste onartu berdegula, bada. Nahi baita, txakurrak, mesedez, Urrun. Bino nik uste baita, dakagun estereotipoa dela, ez? Azkenian, Bai. Baina, bueno, eta adibidez... Estereotipo asko dauden, nire herriko ikastorara Guardia Zibilen semeak etortzen dira, eta euskaraz ikasten dute, eta bueno, azkenean beraiekin egon behar duzu. Noski, berekin ikastezu. Nik entzun da daukat, Zarauzko eskola publikoan, horrago Casa Kuartel bat, eta omen dago Guardia Zibil bat, omen da, ezakit, guraso bat da, beltza, eta Guardia Zibila, eta egiten du euskeraz, eta egiten du ikaz. Eta pirista porrotzen zuen dut, anegatzen ditzen, bueno, orain txatan nire estereotipo guztiak hautsi dituzu. Ez da Guardia Zibila izatearen, bere semea edo alaba izaten, eta gero bere arreba omen dela lesbiana, eta anegatzen ditzen, bueno, oizte estereotipo guztiak zako bat ezaru, eta gizun boom. Bueno, inoiz bat esan, ez boom egitea. Baina, adibidez, ze estereotipo uste ez eta gela Euskal Herrian oso gailenduta edo... Buah. Ni... Ez dakit, baina... Zeo zetorri zaizu burura, Venga, esan. Baina, ez que ja lehen iten duguna, niretako nik uste dut estereotipatuena dela landaremua eta irikoen artean dagoen desberdintasun hori. A ber, eta nik uste dut, aitortu behar dela desberdintasun bat dagoela irian ezi eta hazi diren gazteen eta landaremuko gazteen artean. Zeren nik uste dut daukagula bizitzaren eta pixka bat komunitatearen sentido hori. Agian irietan ez dagoena hain garatua. Baina nik uste dut ere, ezin garela horretan erori, zeren Iruñeko auzo langile batean ere elkartasun eta komunitate sentimendu hori ere garatzen da. Baina, eta gero beste estereotipoen artean, edo aurre iritzien artean, ezagin nik uste dut zerrotuena izan daiteke Giputxi robasetas, no? Nik hori gehiagitan entzun, ere nioiz gun, ezakit onjoan bila, baina entzun ezen bat aliz Giputxi robasetas. Bai, Domingueros, hoi da. Del mismo palo. Bai, ezakit zer gio, Gipuzkoaren kontrako estereotipo asko. Egon daitezkela fundamenta duta, nik uste dut, edo ez? Badaude. Eta gero bakita araban bizkaitarrak gorrotu dituztela. Nire lehengusua gehitzen dira bizkaitar arabagarra da. Saien du diela urra apurtzen dutela. Ura?
ura lapurtzatik, daude urtegiak hor, Ulibarri Gamotara, eta dute, ura lapurtu. Gorroto asko dago Euskal Lurraldeen artean. Bai, Kristona. Utzi behar diogu, ez? Eta negoin bat etorri zait, justo lehengoan lagun batzukin nahitu nintzen komentatzen, edo gaztetxeroa, Vale. edo abertzaletasun zea hoi dakana. Bai. Zer nire gertatzen zait askotan, askotan lehen batez ere, ni horretan jaio nintzen ez, eta anindet bizitza osoa, eta iruditzen dit askotan, igual kriston jiterpia izango ditute. Lasai, esan. Bino, enazela ongietorria gaztetxean. Ez delako, abertzaletasunismo horren, enazelako horren parte bezala. Zarako jurru. Ena jurru. Ulertzen zaitut perfectamente. Eta juten agaztetxa eta sentitzen dut, ze hostia inani hemen. En plan, olaiz on mi. Jurru munduan ere, baserri munduan bezala badago estereotipatua, pues oso gizona izan behar duzula jurru munduan egoteko, jarraitu behar dituzu kanon batzuk, jarrera batzuk, eta nik uste dut azken aldian apurtzen, azken aldian gaztetxetan ere beti egonda pixka LGTB mugimenduaren aldeko korronte bat, jende bat lanean, eta ezin dugu hori ukatu, baina gaztetxeetan oso jarrera maskulinoak, oso gizonak egon dira beti danik Euskal Herrian. Gaztetxeetan eta gazte mugimenduetan, gazte antolakundeetan eta leku guztietan. Nik uste jurrismoaren meloia ere ireki behar dara, eta jurrismoa dara, ni bihotzez jurrua naiz? Bingen nire itxura ez, eta ez horregatik ere askotan, manifagatera juterakoan edula, jende batzu, bingen, zu euskalduna zea, zu gaztatzen dezu, zu jurrua ez da dani, bai, jantziko nahi zaken larra pamposa, ezakit, ilezko txamarrakin, jongo nahi ezakit takoiekin, baina horrek ez du esan nahi ez duela hola pentsatzen. Ez dira, inkompatibleak, ez? Ez dira, inkompatibleak, jurrua izate gainera kristolako performantza bereze. Bai. Eta gero jurru estiloak ezakit dago ari hor, esan ez una gaztetxetakoak, gero jurru txintxoak, jurru gaiztotxoak, eta baten du azkenean bakoitzak moldea bete behar duela. Ez goazen moldeak apurtzea. Bai, eta oso errotua dago, eta ni Nafarroako Unibertsitate Publikoan ikasten dut, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan badaude euskaldun asko, baina pijoak direnak ere. Bai. Eta oroitzen naiz, orain dela aste gutxi batzuk egin genuela euskara afari bat, eta joan ginen mota guztietako jendea. Oso pijoak ere, ade ideretxo ikasten duten horiek ere, eta etorri ziren euskaldunak ziren, eta Iruñeko taberna hipermega jurru batean den, eta zitzaizkigun oiuka putas vaskas, putas pijas, no seke, eta ziren bigizon super jurru, eta ordan erraten duzu, benetan. Zertan abil motelora. Eta gero eskematzen ditutzen lezioak, zer den borrokaren inguruan jurru izatearena, iditez kama... Bai, azkenean gau txokatzen dizula pila bat, esaten zuk berez ulertu bertzula, igual kapazia de gehiagoak azula ulertzeko, empatizatzeko beste askokin bizi dezunagatik, ez? Edo zure idealengatik, eta gau bat batean aurkitzen duzu olako estena bat esatezu. Zuk ez baldin maia ulertzen zeinik ulertuko egitez. Guztiz ados. Enik dut azken finean jurrismo hori Euskal Herrian hegemoniaren parte virtuala zentzu baten, hegemonia alternatibat moduan. Ezagit, ulertzen dezuen kontzeptua, baina ez da hegemoniko, baina bada gure hegemoniaren barruan hegemonia bat. Bai, baina nik uzut bai dela hegemonikoa. Bai, orduan nik uzut gaurko mezua izan etekela, topikokin apurtuko dugu, eta jurrismoa, jurrismoa inklusiboa da. Nik uste bai ez. Bai, izan behar luke. Bai, da. Eta goazen baserria eta landa ere mua uztartzera, goazen ere jutean nahi egun bezala jantzitan, nahi egun bezala aurkeztu ezagun gure burua, eozin lanetarako ez dula importa, ez da? Bai, eta goazen egitera baserri munduko LGTB topagune. Hori da, goazen hori egitea, ni nago. Goazen egitera Euskal Herriko agroqueer topaketa. Ba, daukatzeko zer gehiago gehitzeko, azken gogoeta bat? Ba, agian, desarikitze fase horretan horrela egin behar dugula, eta buruan izan dugun baserriaren mundu horrekin apurtu behar dugula, eta jakin behar dugula izara anitzetako baserritarrak gaudela, eta etorkizuna hori dela. Bale, oso ondetazuk? Azken esaldi bat? Azken esaldi bat ez aia, Ez, nik uste... Nik uste Twitchen mundu nahiko zapaldoa dakatela, bino manere zea gaztetxeroentzat.
Bale, gaztetxeroentzat. Bueno, gaztetxeroentzako mezu bat orduan, oso ondo. Bai, ongi etorriak izatea denak, mesedez. Bale, orduan, oazen hartzera denok sartu gaztetxetan eta dana. Bai. Bale, eta baita ere, bueno, alimezatu dut ikustea N.Bukaisoren Twitchak. Adibidez. Goazen promozio prote egitera ere. Bai, twitch.tv, ezakit den kamera, twitch.tv/Nebukaixo edo Nebukai, bietan ibiliko naiz mendikan aurrea. Bale, primeran, orduan eskerrik asko tortzegatik, ze saio zoragarria izan da, eskerrik asko. Zuei, gonbidatzegatik. Eta, bueno, zuei. aztertzen zaizuen, iruzkin txarrak eta honak utzi nahi zuten tokian, ikusiko ditugu danak. Ale, aio! Aio!